Bueno, hau da aurkezpena, ba, Mutrikun herri galdeketa itxiagoa zela. Bigarrenez, ba, bueno, justo hemen etorri dira Goierritikan Ekaitz eta Larraitz, eta Oñatitxi Lierni, eta ja euron herrixetan eindalak herri galdeketia, orduan eurak esplikatu goi dute, ba, euron esperientzia zela jundan. Eitzeko herri galdeketia, pauso batzu jarraitzu behar dira. Orduan, lehenengo eta behin behar duena da sinadura bilketa bat. Sinadura bilketa hori da 16 urtetik gorako herritxarrak behar dugu Mutrikuko biztanleen izan 10%. Hau da, 500 bat firma Mutrikun herri galdeketia egin ahal izateko. Jungo gara Mutrikun herri galdeketa hori eitzea. Bitxarte hortan, ba, ja gaurtik hasi dekainera bitxartean, ba, bueno, gonbidapena luzatu zako herriko talde eta kirol taldiai, ba, herrixan ilusioa mantentzeko, herrixan bizirik eukitzeko, ba, bakoitzak, talde bakoitzak, ba, ekintzak bultzatzia, ba, hori, ba, tarte honetan. Hori, egun mundial bat eta jai, ba, jai hon bat sortzeko, ez, herri galdeketian inguruan. Esan duen bezala, protokolo baten oinarrituta dago ezkenen galdeketa hau, bueno, ba, protokolo hori adostu izan da eta pauso batzuk jarraitu behar dira. Ba, sinadura bilketa bat egin behar da, ba, ezkenen ba, herriko lauzoro jetzailako okurritu o, bueno, galdeketa egin behar da eta egin behar dugu ez. Herritarren babesa dago eta bueno, aldi bere prozesu guzti honi ba, bere zilegitasuna ematen dio ba, galdeketa hori egiteko. Gero ondorenen, ba, ja datorre galdera adoste hori, ez? Galdera adostu hori ere bai, bueno, pixkat goierritarron kasu meintzat, herritarron erabakia izan zen, adoste hori, galdera zein izango zen. Debagoienan, animau ginen, herri galdeketa ikera pikin bat, goierritarran atzetik, ba, eurak etorri sekun animaikera, ba, esanaz, debagoienan be, bueno, bertako soziologia ikusi jazelako esan, ba, pena merezi duzkula guri be, ba, ba animaiki hortara. Eta, bueno, elkartu ginen, iazko irailean elkartu ginen, debagoieneko herri, gure eskudagoko herri batzordetan gerritzen jendia, eta, bueno, ba, bai, ba, ba erabaki geben zerbait eta mentzeta aztia. Ikaragarri egiten, eta hori sinistu gara daukeu. Eta guk ez daukeu balita magikai, osea, norberak sortzen duen da elkartuta gauza ikaragarriki lortu lehizkeu, sormena ikaragarria daukeu, nik ez da dira Euskal Herri artistaz beteta daula, osea, ehozein bideo jasotzen dala edo ez dakiz zerraiten dala, sortzen dula, boa, ze kapazitatea da daukeu, osea, ikaragarria egiten nahi gara, eta hori sinistu, eta hori geuk aldeu, eta aldun duntze hortan, aldeu. Ba, geu izango gehan, mendik aurrean, mezua zabaltzen jungo geanak, erabakitzea guazela eta aurten ez, ikasturte honetan galdeketa egin behar deula. Galdeketa udaberrira, maiatza ekaina. Habe, olatu hartu nahi dugu eukere, eta igerian ibiltzen gara, ja olatuak hartzen nuen dira, ez dugu ikasi. Eta bilau behar ditugu, ba, kidia, deba bekuak, bai, lehenengo eta behin, eta gero, ba, haber aldeun eskondu, leharti baikuakin, abero eskondu gintzezken, kostaldekuakin, urola kostakin, hori da nahingo bagen du, kriston olatua izango litzake. Egun hau hain di jarri gabe dakau, baina lanak dazkau asko, sinadurak biltzia. Hemen zaudetenok, ba bueno, printzipioz, bakoitzak bere sinadura eman, eta beste batzui esan, sinatzea etortzeko, behintzat, baldin eta prozesu honetan parte hartu nahi baldin mau, eta tokatzen zakun egunean botoa emateko prez baldin bada hor. Egon gogea, oaindik ez dugu iriki etxia, baina bueno, laizterren gogea. Barren kalian, bi panadeien artian, bazeonan lokal bat azkena izan zana lokutori xua. Bueno, bahan egon gogea, arratsaldetan, zeiretatik sortziretan. 16 urtetik gorakoak 500 bihar ditugu, galdeketai gutxienez, ba, oinarri bat jartzeko. Hain beste lagun izango gehala, 10%. Ni pentsatzen dut hori, ba, gehitxu bihar dela. Ia badakan kapazitatea, ba, azpeitzin eta indeuen bezala, ba, ekintzak sortzeko,
eta ekintza horiek ba aurten erabakin behar deula adosteko eta jendia berotzeko, ba guk ere badakaula ahalmena erabakitzeko eta erabaki dezagun, indezagun. Ba galdera adosteko batzarrak egingo dira, konbokatuko dira eta hor parte hartzeko. Bakoitzak galdu neurrian, talde lanean, egun batean kolaboratzeko edo zertako, bakoitzak galdu neurrian. Artesa, kusitea, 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 kusit